Gernika Lumo, Bizkaiko uria. Bere biziko aberastasun ekologikoa daukan inguru naturalean kokaturik, gaur egun ateak modernotasunera gerota gehiago zabaltzen ari da, gizarte eta elkarte bizitzako arlo guztietan. Gernika topaleku bat, eta bakezko kulturaren komunikatze, elkartruke eta garapenera zabalik dagoen gunea da. Gernikak simbologi multzo zabala dakarkigu gogora, eta denen gainetik uri irekia, demokraziaren eta Euskal Herriko zibiltasunaren sehaska eta adierazpen izatearen sena eta bertako jendearen barrua begikorra gailentzen dira. Beñolako foru tradizioaren lekukotza dakarren juntetxea eta milaka urtetako euskal tradizio eta kultura adierazten duen arbola, gaur historia baten lekuko dira. Beronen garapena tokiko gobernu erakundeek bultzatzen eta babesten dutelarik. Gaur egun, 16.000 bizilagun dituen uri ertaina denezkero, Gernika Lumo bere zerbitzuen hobetze etengabeak txangora eta bertan gelditzera gonbidatzen duen herria dugu. Folklorearen eta herri dantzen agerraldiak, euskal kirolik berezienen jokoak, herriko eta erbestekoak uri honetara erakartzen dituzten ezaugarriak dira. Gernikarrak egunez egun ikusten ari dira, eurek bizi diren eta elkarrekin eraikitzen duten hiriguneak etorkizun itxaropentsua zabaltzen diela.
Bide desberdinek bertara garamazten barrendegian kokaturik, Gernika bere modernokuntzari hirigintza honez, ekipamenduak hobetuz eta kulturlekuak sortu heltzen dion uria da. Industrialde indartsua eta garapen etengabekoa. Horra gaur egungo premiei erantzuten dien bizibidez eta ekipamendu zornitzeko alegin jarraikorraren erakutsia. Baina Gernika bere ingurua ere bada. Luze zabala hundirik ezpadauka ere, uri honek urte gutxitan bere bizigune guztiaren birmoldaketa antolatu du. Itsasadarraren bideratzeari esker, errenderiko zubialdean oraingo ubide estutzeak eragiten dituen uholdeei aurrea hartu ahal izango zaie biarretzi. Eusko Jaurlaritzako hiri osasuntsuen proiektu barruan delarik, UNESCOk 1981etik Gernika eta bere itsasadarra biosferaren erreserbagunetzat jo ditu. Gune hau, itsasotik, hondartzetatik, Bilbotik eta Iruneranzko autopistatik urregonik, herri moderno eta abegikortzat joa izateko baldintzariko onenetan aurkitzen da. Bestalde, bai uren garbigailuak, bai ibaiaren bideratze lanek kutsadura mailarik urriena ezarriko dute. Ekosistemari aparteko arduraz begiratzen dion gestioa erakusten du horrek. Gomuta zaharrak edertuz, lehengo azokalekuaren gainean, inguruko baserritarren harreman ekonomiko ez ezik, harreman sozialen bilgunea den horretan, orain, eraikin modernoa jaso dute. Aurrez aurre, Eduardo Gordoren eskultura bat, baserritarraren omenez, baserri ekonomia sendoaren protagonista eta eragile izor zaien begirunea agertuz. Egunez egun, Foru Uria bere modernotze eta garatze proiektuak eraikitzen ari da, bizi kalitatea hobetzeko. Zenbait etxe berriztatu, eta ibilgune eta jolasguneak eta kirolgintzarako lekuak handituaz gainera, esanahi handiko beste hainbat lan ere burutu da.
laurogeita hamarreko bitarteko hamarkadak ekarri ban erantzukizun batzuk onartu beharra. Sozio-arazo, ekonomi kulturaren azterketa eta arlo guztietako ekintzen planifikazioa. Azken 5 urteotan, uri hau hamarkada honetan bere adar guztietan garatzeko moduan planifikatu da. Gizarte mailan, etxegintzako proiektuak aipatu behar dira. Santa Ana aldean eta Kosnoagaren ekimaldan dentsitate gutxiko etxe bizitzen eraikuntza aurre ikusten da. Etxe bakar gizakoak lerroan, bitartean loretegiak dituztela. Gainera, dentsitate ertaineko egoitzgune bat ere aurre ikusita dago, Arane Ibarreko eta Santa Luzia aldeko lurretan. Etxe bizitzen tankera, eraikuntza irekikoa izango da. Gune libreak, parkeak eta ekipamenduak nagusi direla. Uren garbigailu berriak, urrekartzeak berak eta kolektoreek udalerriko saneamenduan maila hobea ekarriko dute noski. Jardun sozial guzti hau, parke, enparantza, hirigintza eta zerbitzuen hobetze eta eraikuntzaz biribiltzen da. Oraintxu egindako Azoka Plaza berria da adibiderik onena, ekonomia eta zerbitzu arloan udalak egin duen alegina erakusteko. Gainera, Txaportako industrialdearen zabalkuntzan, eragintza publikoko poligono berri baten eraikuntza aurre ikusita dago, izaera bikoitzekoa, industria eta komertzioa. Komunikabide arloko ekinak, trafikoa herribarruan nasaiagoa izatea ekarriko du. Gernikarako sarbideen hobekuntzarako neurririk behinena, variante berriaren proiektua izango da. Zornotzatik Gernikarako sarreran, Renault ondoan, loturazko bide korapilo bat sortzen da. Batetik, variantea doalarik. Eta bestetik, industrialdera daraman errepide berria. Irudian, variantearen marraketa ageri da. Oraingo errepidearen antzeko ezaugarriak dauzka, inguruari okerrik gutxien eragiteko lurrarekin bat eginda. Tunel baten bitartez, varianteak Lumoko malda ingurua ikutu gabe salbatzen du. Puntu honetatik aurrera, varianteak aurrera diardu, Gernika itsasaldearekin baturik. Muxika parean, beste bide bat eraikitzea jotzen da. Uribe Kosta, Mungia Markinarekin batuko duena, eta oraingo 624 errepidearen ordezkoa izango dena, Gernikako udalaldeari ikutu gabe. Hezkuntza arloan, Gernikak ume eta gazteentzat ikasbide guztiak eskaintzen ditu.
Zerbitzu hauek, udala urtzaindegitik IMI informatika zentruraino hartzen dute. Lanbide hezkuntzari aparteko garrantzia ematen zaio, gazteak biharretzi laneratzeko prestatuz. Honetan, Institutu Politeknikoaren proiektua amestua egiteko akordioetara ere helduak dira. Hezkuntza eskaintza hau, hezkuntza bereziko etxearekin osotzen da. Herritarren kultur premiek ere badute euren erantzuna udaletxeko lanean. Esate baterako, kulturretxeak gerota beteago eta erabiliago ikusten da gazteen aldetik. Arlo honetan, zerbitzu berriak sortuko dira. Hala nola, gaztetxea, antzerkilekua eta udal museoa. Udal parkearen proiektuak arreta berezia merezi du. Juntetxe inguruan kokaturik, monumentu ondarearen alderdi osoa harrapatuko du. Denbora libreari eta kirolari buruz, Santana eta Malosteko kiroldegien sorrera nabarmendu behar da. Gernikaren izena gizadiaren historian guda gertakari bati loturik gelditu da. Orain mende erdi jaso zen, eta arrazoia, indarrez txikitua izan zen garaia gogoratzen duen gertakaria izan zen. 1927ko apirilaren 26an, Europa guztian berotzen ari zen gatazka giroan, armada naziaren abiazioa Gernika gainean ibili zen, eta herria bombardatu zuen. Herritarren artean suntsipena eta mina zabalduz. Astelena eta azoka eguna zen. Herbert Southworth, Amerikar kazetariak, mundu guztiari jakinarazi zion Euskal Uri honetan zer gertatu zen. Einstein, Neruda, Alberti, Aresti, Zelaia, eta beste hainbat zientzi, literatur eta arte gizonek bizi erantzun dute gertakari basatiaren aurka. Gaitzespenaren agerpen plastikoa Picasso pintore genialak ezartzen du bere Gernika lanean. Gernika Gernikara. Horra, Euskal Herri osoko aburu nagusiak adierazten duen erreibindikazioa. Kulturaren sortzaile talde batek, sentikera batu horri erantzunez, Euskal Herri guztia korritu zuen, Gernika kultur pizkundearen erdigune bihurtu behartzela zabalduz. Jorge Oteizak, Agustin Ibarrolak eta Gabriel Aresti eta beste intelektual batzuk, gaur ere oraindik errebindikazio dirauen kontzientzia horri ahotsa eman zioten. Gogora ditzagun, Gernikak bezala sarraskiaren izugarrikeria pairaturik gaur aizpak ditugun hiriak. Hiroshima, Nagasaki, Dresde, basakeria haren gomuta, orain itxaropenak gaindituritago munduan gertatzen ari diren aldakuntzen ondorioz. Aldakuntza horiek zein nahi gatazka, elkarrizketaz, elkar ulertzez konpontzeko eskatzen digute. Horrela izan ezkero, oparotasuna, giza eskubideen errespetoa eta gizakumeen arteko adiskidantza garaiaren atarian geundeke.
Bide honetan Gernikak bakearen kultura berri horri lagundu nahi dio eta bere asmo gizarazlea mundu osoan zabaltzen eta aldarrikatzen jarraituko du. Gernikako juntetxetik eta arbola mendetsuaren orpotik urreko gune batean, bi eskulturaren lekukotza dago zutik. Eduardo Txillidaren Gure aitaren etxea eta Henry Mooren babespe bateko irudilu zanga. Hor daude biak, artearen gogotik bake gogo hori iragartzen duten modernotasun simbolotzat. Gernika, gaur, mundu zabalerantz begira dago. Denei atxeden txoko bat, kulturarekiko topaleku bat, eta bakearen oroigarri bat eskainiz.